Kaixo lagunak, goizeko 3 dira, eta orain joango gara korrika pasatuko den kalera. Joaten eta ikusiko duzuen nola korrikit dudana eta niren buru izango da alik eta gehien korrika egitea, eta hemen daukago aurtengo petoa, gusten zentzuen itxura eta guzti hori. Guazen korrika apur bat egitera. Tipitapa! ¡Corrika! ¡Hori labrako maskarada eskuagora! Naia garen eta labiako maskaradako lagun guztiak! Labiako maskarada! Betiko lez korrika egiten, ezta? Kultur ondarearen mantentzearen eta sustatzearen eredu! Urterik urte, aiateko zeneko azteguruan, ekatzen digute, magia, señora, Labiakora! Gora Labiako maskarada! Gora! Gora Labiako! Gora! Korrika! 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 Labiako nere! Gararen alde! Labiako nere! Labiako nere! Labiako nere! Labiako nere! Tipitapa! Korrika! Tipitapa! Korrika! Bale, ointzano kalkerregat, salto erraldoiko euskaren alde, ia. Bat, bi, eta 3! Bai, bagalduago! Bat, bi, eta 3! Iepa! Ianekado! Tipitapa! Korrika! Tipitapa! Korrika! Tipitapa! Korrika! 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 ¡Hala, Berlín! ¡Alto ahora, ¡Vamos,
ez ezin dut. Bueno, eginda dauka tal izan dudana goizeko, gaueko edo, bueno, ordu hauek txikitako korrika saioa, oso esperientzia polita izan da gauean grabatu ahal izatean, nahiko jende egon dela esan daiteke. Eta aurrerago izango duzue Iruñan gertatutakoaren irudiak eta baina hori igandean izango da. Orain arte